Și sarmă te la unțas, o nagara elu, estalpean haiota, hainko aurkitu, Melchor dalena, zugana urbilduz, urrea eskenita, beti adora. Intzentzuanik zuri goideien jainkoa, hasierari gabe beti-betikoa. Gasparrek errege, belaunikatua, bukatuko ez duen gizon honratua. Pangoiko ta gizona, zure izatea, zeru lugare jabe, goenon erregea, balda xarrek mirra, zure eskaintzera, bukatuko ez duen aurre der baitea. Kaixo aurro, neska eta mutilo, gabon guztioi! Gabon! Iritsi da gau magikoa.